baina gainontzeko entzat, coach bat bezalakorik ez dago. Horkene, baina zer baino lehenago, zer da coach bat? Bueno, coach bat da bideratzaile bat. Azken finean, pertsona bati beran bidie eiten laguntzen dutzen profesional bat. Eta argi gelitxu bidana da, ez da bela beran eskutik erabakirik hartuko, ez dutzela erantzunik emongo, baina bai galderen bitxartez batez be lagundu berak erabaki horrek hartu daitezan eta ekintzetara bideratu azken finean, ez? Deitxe dut zago horregi, metodologia horregi edo galdere boteretzuen metodologia, ez? Ez ze galdera di horiek? Ba, esate baterako, zer da nahi dozun hori, hori oso ondo definitzie eta identifikatzie, inguruko variable guztizekin. Gero, urrengo galdera bat izango litzeke, nahi horretan zer dauen bere eskuta zer ez, zentratzeko bere eskudauen horretan, frustrazioa gitxitzeko eta energia horretan jartzeko, fokoa horretan jartzeko. Zeintzuk pausu emungo duzuzan hori lortze aldera. Azken finean da, visualizatzeko badauela bide bat eta zehaztu enbiko direla bide horretak urratzak zeintzu dien. Laugarren galdera bat izango litzeke, bitarteko nahikorik edo baliabide nahikorik dekon pertsona horrek edo sentitzen daben bere baiten eta espaleuke eukiko nun bilatuko luke zan. Urrengo pausu bat izango litzeken, noiz helduko zaren helburu hortara. Ez badugu epe erreal bat jartzen, azken ez dozu ekintzetara bideratzen zure lana, ez edo zurekin hori. Eta gero, baloratzie, zehozeri ukoen bihotzon ala ez, hori lortzeko. Eta azkenengo bat izango litzeke ikustea eskenatoki hori, ez? Zer ingo duzu desberdin, zer esango duzu edo, zer entzungo duzu desberdin, heltze zarenien helburu horretara. Egoera hori imaginatzea. Visualizazio hori eitxe. Energia horretaraz bideratzeko eta jarrera positibo bategaz aritzeko horretan. Ze aholkatuko zenioke euskarak gehiago erabilien duen persona bati? Ba, ondo identifikatzea nogaz, zein momentutan horrek ze suposatzen daben aldaketa hori eitxeko prez dauen, ala ez esate baterako. Pentsau, ezagun bategaz, oin arte erderaz aritxu izan dela, ez? Eta oin otuiako, euskeraz bidabela pertsona horregaz. Igual oso zaila itxinako harreman hori aldatzie, otxura bat dagoelako lehendik, ez? Eta igual ez da hain urbileko sentitzen. Bordoen askozu interesantea izango litzek identifikatzea beste helburu bat simplia, desate baterako harreman barrietan aztie euskeraz finkatzen harreman hori. Aurkene, tribuaren berbetan bere burua motibatu eta euskeraz gozatzeko helburua lortu duen jende asko ezagutu dugu.